egiten dela. Udalak berriro ere bizkarra ematen diola auzoetan dauden behar ezberdinei. Eta interes pribatuak eta espekulatzaileak lehenetsi egiten dituela auzo bateko interes orokorren aurretik. Iruitzen zaigu, onartezina eta lotsagarria dela 50 urtetan zehar arduradunak eta arduradunei buruzari garenean, jabea eta udalari buruzari gara, ezer egin ez dutenean, orain, erabilera sozial bat emango saionean, orduan zerbait egitea. Eta zer da egiten dutena, polizia bidali eta jendea indarrez ateratzarena. Badirudi batzuentzat ez dela delitua eraikin bat auzo baten erdigunean abandonatzea helburu espekulatzailearekin, eta badela delitua erabilera sozial bat ematearena mota honetako eraikinei. Bildu udaltaldetik argi daukagu. Auzoetan beharrak egoten jarraitzen duten bitartean, patakon eta kukutza bezalako iniziatibak sortzen jarraituko dira. Eta Bilduk iniziatiba horiek babestu egingo ditu. Baina batez ere uste duguna lehen bai lehen ezarri behar direla mekanismo tresna legalak hau berriro gertatu ez dadin. 50 urtez eraikin bat utxik egon ez dadin. Batez ere auzoetan dauden lokal eta erabilera publikorako espazio falta ikusita. Bildu dal taldetik hori da datorren osteguneko udalbatzan defendatuko dugun jarrera. Eta orduan bakoitzak erretratatuko du non dagoen. Guk argi daukagu interes orokorra lehenetsi egiten dugu interes espekulatzaile edo pribatuaren aurretik. Eskerrik asko.